Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Gasteizera etorri gara. Gaurkoan Mirotz taldea ezagutuko dugu. Aritz, Julen eta Markel dira Mirotz eta 2023tik daude martxan. Musikalki, popa, power popa, indie giroak eta musika alternatiba lantzen. Berriki, lore bat landatzeko diskoa plazaratu dute, formatu digitalean. Gaur, gurean, Mirotz. Mirotz gara, Julen bajistia eta ahotsa, Aritz gitaristia eta ahotsa, eta ni bateria naiz. Eta 2023an hasi ginen proiektu honekin, 2024an hasi ginen gisau kontzertuak eta azten eta forma gisau mutera, hori da Mirotz. Bueno, ni egon nintzen, eta de hecho Julen ere, egon zen denboralditxo baten soilik bandan, ska... Segiten nuen, ska... Saiatzen ginen. Takit, bastante nasketa interesgarria. Julen atera zen ni baino lehenago, eta gero... Ez dakit, apur bat desegin egin zen soilik manera bastante organiko batean. Eta... azkenean egon ginen momentu baten, bastante geldirik musikaren asuntoarekin. Eta nahi genuen berriro horretan sartu, eta horregatik hasi zen Mirotz. Eta gero Markel ere egon ze zukarri taldean. Egia da. Bai, mitiko batxin lagunekin injako talde bat, coverrak eta itzen geben, eta ondo pasauten. Eta hori egun baten Aritzek esan doztan, gurosua talde bat sortu ero zuzer probau. Eta karo, esan dozten autotunia erabiliko zegoela, eta ni autotune me dio un poco de cosa. Ez que da bastante metalero. Baina, bueno, probau geben, guztai izaten, bastante popero, horrela guai, eta, bueno, aurrera. Ez nekien instrumentori jotzen, Mirotzen sartu aurretik, gero bajista baten beharra zeukaten eta hasi nintzen basua jotzen. Eta hori nik uste dut Aritzek hasieratik nahiko argi zeukala nahi zuela izatea Power trio. Power trio bat, eta horrekin nahiko izango zela, baina gero nik uste badituela elementu gehigarri batzuk, hori autotunearekin eta horrela ematen diotela beste testura bat ez dela hainoiko rockarena edo denelakoarena. Musikalki pop giroetan du abiapuntua Mirotz hirukoak. Taldekide bakoitzak bere referentziak ditu, eta guztiaren emaitza da Mirotz. Guk egiten duguna, nik uste eta betek izan dugu berdina, ez da musika estilo bat, realmente norbaiteri que sabe, galdetzen badiozu izango dizu garela, seguramente indie, power pop, edo dena delakoa, baina guk egiten dugu guk entzun nahi dugun musika. Orduen ditugun referenteetatik gustatzen zaizkigun gauzak ateratzen ditugu, saiatzen gara antzerako zerbait egiten agian, eta ateratzen da gauza bat bastante ezberdina, baina beti dago abiapuntu hori. Ez dakit Julen eta nire aldetik, bastante Borla, Thatcher, J. Martina, Nakar, eta Markelen aldetik beti gauza bastante potenteagoak. Ez que justo nire guztatzen izan metala eta pentsa honen Mirotz bezalako talde baten horrela autotuniakin popa eta normalian ez da ikusten doble bombo ero bateria horrela oso potentiak eta beti esatu den dozkue, por ejemplo, Txopet mismo esan dozku, ese doble bombo no sé qué. Zuzenekoetan indarra handi hartzen du eta jendeari asko gustatzen zaio. Be ikustia de repente un doble bombo horrela que no te lo esperas para nada, es que de repente... Agian entzuterakoan epean ez da hain asko nabaritzen, baina egia da zuzenektakoan sorprende. Bai, nik uste dut hori dela ezberdintasun nagusietako bat, como gitarrita horiek melodikoak eta gero, nahiko melodikoa dela norabide basua, baina bai, bastante erreza, linea como jarraikorrak, bastante jarraitzen ere bateriak indarra duenez, pues nik apurra jarraitzen dut ritmikoki egiten duena eta emateko loditasun hori da. Taldearen ezaugarrietako bat ahotsean dago, eta batez ere autotunearen erabileran. Hastapenetik egin dute efektuaren alde, aukera guztia zabalik. Autotuneak gitarra elektriko izan zena bezala demokratizatu du ez, edozeinek abestu dezake nolabait baldin badauka autotunea eta edozeinek izan dezake autotune bat daudelako oso kutreak oso merke. Tarduan sartu ginen eta hori, eta gero oso nabaria da ditugun referentetatik, Thatcher, Borla, bi melodien erabilera hori ere bastante
como ikusi dugu bastante anime. Bai, hori egia da, bastante... Bai, hori da, J-pop eta mundillo guzti horrek ere nahiko influentzia euki ahal izan du, eta nik uste dut ahotsak ere horretatik datozela. De hecho, igual gehien bat ahotsetan ikusten da, nauritzen da hori. Eta hori, betetzeko apur bat egiten dugun guztia, azkenean hiru instrumentorekin, pues falta zaizu, sinte baten konstantzia hori edo delakoa, pues ematen dizu ahotsa. Ahotsek askotan igual ez dute zerbait esaten, eta da melodia bakarrik. Pues igual hemen sartu dezakegun ere sinte bat, baina ez dugunez, pues ahotsa, eta listo. Ba, ni beti hasieran esaten eben, a eso hay que bajarle, baina, bueno... Jaitsi diogu apur bat, Bai, baina hasieran honek ez egon gura, eta beti esaten, igual apur bat bajau egin behar da, be lagunak eta ikustierakoan direktua, esaten zuten, no se entiende nada, eta no se qué. Azkenean jaitsin apur bat, nota bitzen da, baina horrela nik uste dut hobeto dagoela. Ahotsak egiterako orduan normalean jotzen dugu lokalean dugun zati instrumentala, eta ahotsak ateratzen ditugu askotan hizkuntza inventatu batean, lo que salga en el momento. Eta gero ja posteriori jartzen dizkiogu gure letrak, depende nola ze sonoritate izan duen lokalean, ja eraikitzen dugu hortik letra. Egia da ere egon dela pizkat aldaera, lehen zela pizkat orokorrean guztia estridenteagoa edo indartsuago denelako eta apur bat poperizatzen jungaren enean ikusi dugula, igual gehiegi kontrastatzen zuela momentu batzuetan, izate autotune ultra loko bat, eta gero bai esaten genuena, eta baita ezin duzuela euki kriston autotunen plan labat gial, nabaritzen dela kilometroz, ematen diolako sekulako textura bat, eta igual ez duela inbeste enkajatzen, nire kasuan behintzat gainontzekoarekin. 80. hamarraldiko giro alternatiboa dira taldearen beste referentzi bat. Askotariko territorietan murgiltzen dira, baina sustraiak hor egon daitezke. Bai, definitivamente. Bai hemengoa eta baita ere orokorrean, jo que sé, pues New Wave ingelesan, no sei qué, The Smiths, horrelako movidak, The Police, The Clash, horrelako movitatik evidentemente hortik edaten da, eta nik uste dut Euskal Herrian badaukagula tendentzia bat oso evidentea musika asko erlazionatzeko politikarekin, musika asko erlazionatzeko bizi dugun egoerarekin, eta horrek baita eragiten du apur bat sortzen den musikaren izaera eraldatzen du. Evidentemente ez gara izango klasizista batzuk eta egingo dugu derrepente ez dakize barroko edo rock and roll super espezifiko bat edo egingo dugu pues, apur bat musika hori ematen digun aukera jendeari transmititzeko zer sentitzen dugun eta musika hori ematen digun aukera oihu bat botatzeko airera, nola baita esatearren. Egia da, azkenengo urteetan atera direla bastante proposamen igual berritxu batzuk, ez? Dándole un poco giro de tuerka, lehen euskal musika igual zen apur bat maz, ditugu gatibu, ditugu zer, eta orain daude ateratzen bastante gauza berri eta bastante gauza interesante, eta horren barruan badaude gauzak direla nire ustez roka. Bastante modifikatua, ez da rock klasiko, baina bueno, musika ere hori da, ez? Evoluzio bat eta hori ematen dabil, gutxienez Euskal Herrian. Taldearen lehen kantua Ekida ekimenaren bidez argitaratzen da. Bigarrenez aresti etorkizunen aurrean disko bildumaren baitan. Guretzat izan zen izugarrizko aukera guapoa, hain proiektu interesgarri batean parte hartu ahal izatea, jende hain interesgarriarekin, gure lehenengo esperientzia izan zen komorrela musika ikusten zerbait serioa dela eta suposatzen duen lan guztia, grabatzea, editatzea, atzetik dagoena, atera bardena, gero aurkezpena, junginela Markel eta biok, ze justo atera zen momentuan aritz Erasmusan zegoen. Baina hori, izan zen pasada bat eta proiektua bera oso interesgarria, oso beharrezkoa, horrelako momentu batean gainera Aresti bezalako pertsona baten hitzak berriro, ez dakit, gaurko gartzea ze garrantzitsua den, bizitzen ari garen garaiekin bereziki, eta hori, guretzat izan zen izugarrizko aukera polita,
ariketa polita bera ere, musikalki ez genuen inoiz planteatu abesti bat horrela. Osea, beti hasten gara musikalki, beti hasten gara rip batekin, basikamente. Eta planteatzea beste modu batean, poesia bati musika ematea, aurkitzea struktura bat, interesgarria, poperoa denelakoa, izan zen ariketa polita eta, izugarria eta gainera, entzuten digutugun taldeekin egin genuen diska hori, izan zen lokura bat guretzat. Taldearen lehen diskoa lore bat landatzeko izenpean argitaratzen da. 5 kantu bildu dituzte bertan. Taldearen lehen aroa erakusten duten gustoko 5 abesti. Gure lehenengo kontaktua grabaketan asketaren munduarekin izan zen hori Arestiren kanta, baina batera grabatu genituen beste 5 hauek, lore bat landatzekoenak, eta oso ondo, hasieran igual apur bat abrumatuak, porque ginen oso printzipianteak grabatzerako orduan, eta, baina azkenean ondo atera zen. Eta hori, lagundu gintuzten pila bat grabatu digutenei diskoa, eta hori, bazekiten ere ez geneukala ideiarik, eta izan ziren superpazientea gurekin, eta hori, eta, eskertzeko modukoa. Lagun batzuekin grabatu genuen hau, Unai eta Garirekin, eskerrik asko beraiei, tremendako aukera izan zen, eta grabaketa ez genuen egin ez da estudio baten, ez da esertan. Bateriak ditugu grabatuta baten etxean, gitarrak beste baten etxean, ahotsak beste baten lokalean, izan da bastante collage bat, azkenean dena juntatu dugu eta batera da. Dira jente oso serioa, horretara dedikatzen dira bakoitza bere modura, baina musikarekin zerikusia, bizi dira horretaz eta haien bizitzaren zati super garrantzitsua da, eta atera zuten izugarrizko denbora bat guri laguntzeko, eta izan zen oso polita, baina hori, modu bastante autogestionatuan, digamos. Haiek zituzten materialekin, baten etxean, bestearen lokalean, eta hori. Baina oso guapo. Sartu dugu hor, normalian itzen gebena direktuan, gizago guztu itzensakun abestizak, baina be hor dauz beste, denboran zatitzuta, temporadas. Egia da lehen esan dugun bezala, EPEaren produkzioa bastante luzatu dela, orduen guk ja dugu burua beste gauza batzutan, gaude ja hurrengora begira, horrekin ere oso motibatuak nik uste. Oso guapo dago lore bat landatzeko, evidentemente, baina gauza berriak nahi ditugu. Kantuen letrak ezkorrak eta ilunak dira, nahiz eta argizpiak ere badire noizbenka. Eskortasun hori, igual da bizi dugun aroaren karakteristika bat, desgraziadamente gazteontzat. Ez dira garai errezak, bizi ditugu movida oso lokoak, bizi ditugu oso movida desatseginak, eta nik uste dut ateratzen segun sentimentu bat dela horren aurka jokatzea, horretaz kezu izatea. Azkenean da, genituen kanten rekopilatorio bat. Orduen ez zegoen aurretik pentsatuta, baina orduen ikusi aldela igual modu organiko batean, nola gure subkonstienteki egin ditugun letra hauek, ez dakit, iria, hotza, etxe utzak, ez? Gero igual ikusten dituzu orain epe batean, dena kontzentratua eta konturatzen zara, ez, ostia, egin dugu hau, ia nahi gabe, baina realmente hori gertatu da, era batean gaudelako eta guk horrela erreflejatu dugulako. Diskoa formato digitalean argiteratzen da soilik, eta oraingo sareetan eta zuzenekoetan entzun daitezke kantuak bakarrik. Egia esan, nik uste izan dela gestio kontu bat. Geneukagun ja gauza asko buruan egiteko, ez geneukagun ez da kapazitate ekonomiko handirik, viniloak ateratzeko, gazetak ateratzeko eta nahiago izan dugu hor ustea eta listo.
Nire kasuan ere da como musikarekiko perspektiba kontu bat, en plan, segun nahi duzun, egin nahi duzuna zure musikarekin zer lortu nahi duzun, erabiliko dituzu bide batzuk eta beste batzuk. Guk iritsi nahi dugun jendearengan, egia esan, gure adineko jendea eta bar, eta gu baino gazteagoak direnak, gaur egun ez dago ia inork kontsumitzen duenik musika fizikoan, osea, CD-ak oso gutxi, viniloak baten batek horrela nahiko... Baina orain jarri delako apur bat modan. Hori da, dagoelako revival moduko bat, eta jendeari gustatzen zailolako fizikoan izatea, baina viniloa produzitzeko, pues, aiatu. Taldekide den Julenek landu ditu diskoaren inguruko artelanak. Laguntza izan du argazkietan eta bestelako marrazkietan, lagun arteko lan kolektibo bat osatuz. Bai, pues ilustrazio guapo horreik eta azal horreik, sobre todo de la mente pensante, de gure bajista, Julen, zuk esaldu dezakezu betu balago. Hori, kasualidade ja taldean negoen amaitzen diseinu grafikoko karrera hemen Gasteizen, eta suertatu zitzaidan aukera egiteko apur bat nahazteko TFG-a horrekin, eta erabaki nuen, pues, evidentemente, ikasketak diren horren baitan, zerbaitek motibatuko baninduen izango zela egitea zerbait erlazionatuta Mirotzekin. Eta orduan erabaki nuen, pues hori, portadak eta apur bat lantzea zentzu horretan. Ni egon nahi apur bat pentsatzen, baina esan beharra dago nik ez duela lanik egin. Osea, TFG-a egin didatela beste hainbat pertsonen artean. Aipamen berezia Maiderri egin dizkigula argazki guztiak, bai hasierakoak baita TFG-koak guztiak. Kontzertuetara dator, egiten dizkigu argazkiak, baina ere portadak nola dauden interbenituta, pues izan da gure adizkideen movida bat, elkartu genituen egun batean, egon ginen ariketa hori egiten, izan zuten aukera abestien lehenengo bertsio bat entzuteko, no seki, izan zen bastante ariketa polita. Eman nahi genion hori, eskuaz interbenitutako sentsazio hori, eta nik uste dut bastante guapo atera direla eta lortu dugula, bai. Lore bat landatzeko diskoa Gasteizko gaztetxean aurkeztu zen pasaden urrian. Emanaldia aurka kolektuberekin elkarlanean antolatu zen, ekimenarekin bat eginez. Bastante polita izan zen, lagun denak horregon ziren. Talde oso guapoekin ere. Bai, hori da, gure referentiekin. Gasteizko gaztetxea nik esan dezaket que dela orain gure etxea. Musikalmente hitz egiten, igual aurten jo dugu 5-4 aldiz, beti oso posikan jotzeko, argi dugu non nahi dugun jo eta hori leku oso garrantzitsu bat da. Gara gazteak, ez daukagu dirurik eta baldin badago modu bat akzeditzeko musikara, musika zuzenean entzutera da gaztetxera jutera, entzutea Gasteizko taldeak, ekartzen dituzten taldeak, osea, musikalki gaztetxeak nolabait ezi gaitu eta gaztetxetan ezi gara. Aurkarekin batera antolatu genuen, hori, apur bat logistikoki eta laguntza behar genuelako, eta ere bastante alineatu da ikusten dugulako gure burua haiek darabiltzaten koordenada horietan, erlazionatzea musika militantziarekin, erlazionatzea badagoela musika egiteko beste modu bat, beste koordenada batzuk, ez komertziala, proiektu politiko bati lotua, proiektu politiko bati ekarpena eginez, eta hori, eskerrak ere aurkari eta Gasteizko gaztetxeari, evidentemente laguntzagatik horrela guretzat hain garrantzitsua den egun batean, eta etorri zen jende guztiari ere, noski. Datozen hilabeteetan kantuak zuzenean aurkeztu nahi dituzte, eta une berean entsegu lokalean ari dira kantu sorkuntzan. Grabau ingebe noin dela asko, eta ja daku burua hurrengo gauzetan, eta ja ateratzen dabitz riff berri batzuk, soinu igual apur bat lasaiagoak ez, ero... Ochenteros. Justo grabatu baino lehenago, igual bai geundela apur bat saturatuta konposatzeko rutina horrekin, ze konposatu behar dugu bai ero bai, ze zerbait atera behar dugu. Eta orain da, como sentimentu guztiz kontrako, ez? Ja eman dugu turra asko honekin, gutxienez guretzako, publikoaren zatez, porque berria da.
eta orain dugu pues, beste sentimentu hori. Aritek esan bezala, epea aurretik jotzen genuen, bereziki Gasteizko jendeak eduki behar du ja 1000 aldiz entzuna, eman ditugun kontzertu guztietan entzun dugu, baina orain nahi dugu pixkat esportatu. Azkenean uste dugulako kontzertu guapo batek, gitarra guapo batek egin dezakela gaztetxe bati eman indarra, eta guri horrek izugarrizko ilusioak egiten dugu, gaztetxeak iruditzen zaizkigu espazio super garrantzitsuak, azkenean dira gazteon refugio bat, gehiago horrelako garaietan, zeinetan gauden guztiz apartatuak hainbat gauzetatik, zeinetan ari zaizkigun kaleak betetzen movida fascista eta retrogradoetaz, gaztetxeak izan behar dira horrelako espazio bat gaztea joan ahal izateko, bildu ahal izateko, gustora egoteko, eta gustora egon horretan Mirotzek aporte bat egin ahal baldin badu kontzertu bat emanez, guretzat hori da egon beharreko lekua. Ere ez dugu ematen turra gehiegi kontzertuetan, porque ni jartzen naiz perspektiban de noa kontzertu bat ikustera, de unos chavales que no conozco de nada. Eta ematen de ordu tardiko turra bat, igual no me interesa. Orduen gu rápido y conciso. 40 minututxo, pim pam, eta listo. Mirotz agertokira igotzen diren 3 lagun baino gehiago dela diote. Julen, Aritz eta Markel daude taula gainean, baina inguruan lagun asko dituzte. Ikusita proba dena perspektiba, realmente ikusi dut que Mirotz ez dela praktikamente gure proiektua. Esan nahi dut. Entre que grabatzen lagundu digute ez dakit ze lagunek. Argazkiak egin dizkigu ez dakit ze lagunek. Portadak egin dizkigu ez dakit ze lagunek. Azkenean, polita da ere pentsatzea, que Mirotz ez dela gu hiruron proiektu bat, sino gure artean mugitzen diren jende lagunen proiektua ere. Igual gotzen gara eszenatokira, baina daude soinu teknikari egiten Unai eta Gari, de hecho, igual daude justo eszenatokiaren lehenengo filan kontzertu denetara datozen kuadriako lagunak, azkenean gara lo menos importante de Mirotz.